calle, es otra calle. Lapurra, arte bat, lapotu guri mar. Gaur goizez, bilduera Adegi aurrean, Ernaiko Taladeko kideok. Azken egun hauetan, Liberalde Adegiko presidenteak egindako adierazpenak salatzeko. Esateko alde batetik, adierazpen horiek erabat lekuzkanpo daudela, fasistak direla, matxistak direla, eta gainera, ez direla, koiunturalki edo puntualki esandako izbatzu, baizik eta benetan sistemaren aurpegia diela, patronaren aurpegia diela, jaurlaritzaren aurpegia diela, eta beraiek gazteok zapaduta nahi gaituztela, gazteok hemendik kanpo nahi gaituztela, gazteok beraien meseetan lanean nahi gaituztela, eta gure kontura aberastu nahi dutela, eta horregatik adieratzen nahi dugu gazteon etxaila direla Liberalde eta Giralde bezalakoak, eta gu bagoazela, gure lanaren jabe egitera, beste logika baten baitan, kapitalaren logikatik kanpo gure lana eraikitzera, eta horretarako gazteok borrokan jarraituko dugula adierazi nahi dugu, eta bagoazela.